Eta gero, Klararen kasuan bueltatzen zitzaiona, orain ez konturatzen hori ez dudala ulertu. Zergatik bueltatu diote berari dirua? Azkenean, gauza da, zorrik ez daudenez, komunalak, taldeak, elkarteak jasotzen dituen euro guztiak, haiek erabakitzen duten arako direla. Bai. Ez dute interesik ordaindu behar. Eta pertsonek, bizilagunek ordaindu behar dute euroekin edo bonoekin. Euroekin ordaintzen dutenean, hori elkartearen txako euroak dira, haiek erabakiko dute horrekin zer egin. Parte bat erabili ahal edo behar izango dute kudeatzaileari ordaintzeko, baina soberakinekin eske haiena da, diru sarrera da, haientzat da. Eta orduan aukera oso interesgarria, gutxienez nire ustez, izango litzateke behar dutenei edo bizilagun batzuei, hau zuretzat. Eta bonoak bakarrik erosi daitezke edo alda beste modu batetan lortu? Hori ere taldeak erabaki dezaken, aipatu dudan moduan, kudeatzailea prest badago, eta taldeak nahi badu, bono bidez. Ordaintzea, aukera polita. Zentsu horretan, pizkat gehiago pentsatzen hasten bazara, honelako komunal ezberdinak badaude, bonoen trukea ere gerta daiteke, ez? Oso bat izan profesore batek berreskuratu nahi badu dirua eta ez dago almen ekonomikorik, ez? Edo inorrek ez dio erosi nahi bueltan bere bonoak edo ez berak nahi duen tean edo neurri. Claro, bai. Claro, alde horretatik, ni oso gustoko dut hau, orokorrean aukita gaudelako, ez dakit, zorren, adibidez hipoteka batekin, ez? Bankuek badakite, gero negoziatu daiteke batzutan, ez? Baina badakite zenbat jasoko duten noiz, ez? Dagado Euribor ere, baina, eta beti jasoko dute zehozer. Kasu honetan, inbertsoreek bonoak dituz, badanik, ez dakit, urrea erosten badut bezala. Urrea erosi eta zu jakingo duzu, etorkizunean urrea gehiago balioko duen, ala gutxiago. Bonoak gauza bera. Bonoak gehiago balioko dute, ala gutxiago. Erabilera badute, eta oso argia. Komunalak, elkarteak, beti onartuko ditu bono horiek alokairu moduan, ez? Hilabeteko kuota ordaintzeko zera gisa. Nahi izan, bertan bizi ez diren inversore. Bai. Ezin dute kanjeatu bertan bizitzagatik, igual etxe hau beteta dago. Bai. Eta pentsatxekakoan inbertitu nahi dutela, norma hauek dauz mai gainean. Ez da urrea bezala, dago merkatu mundiala. Hau da, sistema txikia eta denbora geratu hori gertatzeko, bono salmentarako. Jartzen zuen momentu baten, egun bono saldu dituzte, bikote batek. Nori, eta beste inversore bateri, bertan biziren bateri erabiliko egituena, edeko kontu hori, ez? Bai, baina gauza da, inbertsoreek beti erosten dituzte bonoak deskontu batekin, ez? Kasu honetan, zelan zen, 250 eurot ziren hasierako bonoen prezioa eta haiek erosten dituzte 500 eurotan. Eta edozein bizilagunek lehenengo urtean hasieran, adibidez, merkatuak ez ere ez duen aldatu, 550 eurotan ordaindu dute. Hala bono ekin ordaindu dute. Orduan ni inbertsorea banaiz eta bono bat 500 eurotan erosi badut, 500 eta 550 bitarteko prezioan bonoak saltzen baditut, badakit orokorrean bizilagunek erosiko dutela. Bizilagunek, bonoak ez dituzten bizilagunek, ia aukera dituzte. 550 euro ordaindu, euroekin,
edo bono bat erosi eta bonoarekin ordaindu. Orduan, bono bat erosi badut 250 euroren truke, printzipioz, hobe da bonoa erostea, ez? Orduan, inbertsorek, bai, haiek nahi duten egin dezakete, esan aldute, 100 euroren truke salduko dut bono, baina inork ez dizu erosiko. Aldiz, esaten baduzu, 250 eurotan saldutuko ditu. Ziurrenik askok erosi nahi izango dute. Bai, ezakit. Zer zan nahi du horrek, rent vouchers? Voucher da bono. Bono, bale. Hau da, ez dakit? Bai, pizka eta hasierako, prozesua. Bai. Zelan talde bat dago, komunala erdikoa, eta hasieran inbertsoreek dirua ematen diote, eta haiek bonoa jasotzen dituzte. Eta gero justu aipatzen genuena, ez? Ja, funtzionamenduan dagoenean bizilagunek bonoak erosi aldizkiete eta euroren truke, erosi normalean. Horrela, inbertsorek dirua badute, inbertitu dutenaren eroseri irabazten dute. Eta bizilagunek ordaindu aldute bonoekin, edo euroekin, eta batzutan jasotzen dituzte hori deskontu horiek. Eta esan bezala, kudeatzaileak ere ordaindua izan daiteke bonoekin, eta horren baten dio lan egiten du. Eta esan bezala, pertsona bat izan daiteke bizilaguna bai kudeatzailea, Honetarako etxe bizitza bat behar da, ez? Edo ez? Ez, okera bat da. Bai. Baina hasieran... Nahikoa da dirua, edo dirua. Etxe bizitza edo dirua. Izan daiteke, orain batu dudan batzuek, erabakitzen zuten, seme-alabek ez zituzten ez, erabakitzen zuten... Bizitan joatea. Ez, erentzian guztea. Edo beste batzuek, erentzian edo motea edo saltzea. Osea, etxe bizitza ez da dago, lortu alda dirua, inbertsoren dirua, eta etxe bizitza erosi. Crowdfunding baten moduko, antzeko pertsona askok. Lortu bara, pertsona perfil berezi bat ere. Zeran? Pertsona perfil berezi bat, edo nork ez duelako nahi inbertitu eta gutxi irabazi, edo oparitu bere bonoak edo, ez? Bai. Baina albidetzen du, etxe bizitzan inbertitu nahi baduzu, eta ez badizu diru nahikorik etxe bizitza oso bat erosteko, zati bat erosten duzu. Eta era pizkat etikoan, lortzen ari, diru gehiago lortzen ari zara, baina gertatzen ari dena da, etxe bizitza elkarte baten, etxe bizitza komunalak lortzen ari direla zure inbertsiori esker. Eta jabetza norena da? Elkartearena, bai. Nola kuantifikatzen da zenbat bonoi gortzen diren proiekturako edo? Bai, hori taldeak erabakitzen du. Gu adibidez bizikletan egin du 4 urte barru, gutxi gora bera inbertsorek dirua bueltan jaso ahal izatea. Etxe bizitza batean hipoteka baten antzeko zehozer egin daiteke. 25-30 urte barru, bono guztiak saltzeko aukera kalkulatzea. Eta horren arabera presioa esartzen. Taldeak erabakitzen du. Bai, uste dute. Interesa bai, ulertzeko zailtasunak. Bai, horregatik saiatzen naiz,
pertsonen aurkezpena egiten, hori ikusteko zelan funtzionatzen duen, bai, zein eragin duen ikusteko ez, funtzionamendu guztia azaldu gabe. Eta gero, alderen bidez bat, eskatu betu lertzen da, baina da zaigon, nire taldekideek esaten dute, oraindik esaten dute, eta nire gertatzen naiz. Hilabeteak behar direla gauza gortu lertzeko, así que. Esan zer ez. Bizikletaren ereduagien errazagoa praktikan jarri duzulako. Bizikleta jabe bat du. Legalki ez. Baina zuen kasuan. Legalki ez, baina orain, bai. Edo denon nada, edo... Bigarren eskukoa da, edo erosi duzu berria, bonoekin, edo zera? Beste lagun bati erosi egin. Bai. Bonoekin, ez? Hori. Eta 5 euroko bonoak dira. Bero jaso, bai, 30 bono jaso zitu. Eta orduan bera bonoekin aldu erabili bizikleta bono entruko. Baina bera justo beste bizikleta bat dauka, así que inbertsorea da. Ondo, bai. Baina bonoak ditu. Bai. 30. Ez el accionista mayoritario. Saldu alditu, ez bonoa. Claro. Eta noria... Merkatua, WhatsAppean dalkatu merkatua eta saldu alditu. Eta gainera asko du. Zenbat bono guztira dago bono zenbaki kopuru bat? Bai, gu egin genuen kontuak eta kalkulatu genuen 400 euro behar genituela. Bizikleta ordaintzeko, pizkat konpontzeko, material batzuk erosteko, gero hori baino gutxiago erabili izan dugu. Baina orduan 400 euro bono bakoitza 4 euro eta erdi, 80 piko bono. Eta diru hori bono egina non dago? Kontu korrontea batean. Eta noren izenean den? Momentu nire. Baina... Ez duzu ez egingo. Elkartea, orain ari gara hori estatutuak egiten eta elkartearen izenean egon.